Arrigorriagan martxotik eta azarora bitartean, hausnarketa prozesu baten, bai elkarrizketa prozesu baten murgilduta egon gara, batera izenekoa. Eta bertan, 75 herritarretik gorak parte hartu dabe, eta asmoa da Arrigorriagan euskararen erabileran jauzi bat ematea aurrerantza, bai? Hor askotariko jende askok parte hartu izan du eta uste dugu hori lagungarria izango dela, jauzi hori etorkizunean ematea. Datuei erreparatuta euskarak Arrigorriagan daukan egoera da, ezagutza aldetik herritarren herenak edo herritarren herena euskalduna dela esan dezakegu, beste herena euskaldun hartzailea, bai? Beraz, ulertu bai eta komunikatzeko gaitasun nahikoa dauka, eta gainontzeko herena ez da euskaraz ez ulertu ez komunikatzeko gai. Prozesu honetan parte hartu dugu Arrigorriagako Euskarri Euskara Elkarteak, udalak eta taupa Euskara Elkarteen, lehen hau bai orain arte topagunea Euskara Elkarteen topagunea izan denak eta gaur egun taupa moduan ezagutzen dugunak. Planteatu dugun helburu nagusia da hori Arrigorriagan, bai, euskararen erabileran jauzi bat ematea, Arrigorriagan posible izan dadin euskaraz naturaltasunez bizitzea eta horretarako saiatu gara hau da irudikatzen ikuspegi bat dano partekatuko duguna eta baldintza batzuk eta lehentasun batzuk zehazten, apurbet lagunduko digutenak gerora, pausoak zen norabidetan eta norekin eman behar ditugun irudikatzen. Batera prozesu dagoeneko izan du eragina gugan, bai? Irudikatzen dugu hori euskara dela guztiok biltzen gaituen erronka eta zentzu horretan begirada zabaldu dugu eta prozesu honetan ahots ezberdin asko entzuteko aukera izan dugu, euskaratik hurbil daudenak zeinain hurbil ez daudenak, bizipen, sentipen eta iritzituak eta ikaragarria egonda eta oso aberasgarria eta ilusioa piztu digu egin behar dugun bide horretan aurrera egiteko.